hola Naskar, eres, nahi dute que te estés callada y obedezcas, no, nahi dute que te estés callada y obedezcas, y ya, si no te puto callas, te dan, pero bueno, si te puto callas también te dan de otra forma. Desirak entzun dizute, muertan bida, eta nik, bize egin nahi dut, hilarte. Liburuak babesletzat ditu Audre Lorde, Virgin Despentes, Carmen María Machado, José Esteban Muñoz, Ken Zambrano, Milena Muriza, Eusu Alberdi, Gaia Tutxa, besteak beste, ez? Eta liburu honek hitzen indarra aldarrikatzen du, gure identitatea, desioak, ametsak idazteko. Hizkuntza bera ere nolabaiten kolokan jartzen du, euskaraz bai, eta euskara gainera aldarrikatzen, baina euskararen bersio ez gitarra. Amesteko, desiatzeko eta beste modu batzuk irekiz. Garrantzitsua da ere aipatzea, munduaren sorleku liburu bilduma honetan, beti artistekin egiten dugula lan azalak sortzeko, hori nola gaiten konsoliren bi lenguai horiek garrantzitsuak dira mantentzea liburuen bitartez, eta beti artistak gonbidatzen ditugu, eta oraingo honetan Danele proposatu zuen Maider Aldai artista, ilustratzaile eta performarra, berarekin lan egitea eta oso pozik gaude emaitzarekin. Dotore polita beritu bat, ez dakit. Nola beti gainera artistekin lan egiten dugu, ez azaltzeko portada baizik eta beste irakurketa bat proposatzeko artetik abiatuta, ez? Eta oraingo honetan dudari gabe hori lortzen da. Konsonin beti eta jaskenik, eta bukatzeko, konsonin beti gustatu zen zaigu generoekin nagustea, eta ez bakarrik genero literarioekin. Beste zerbait novela mutantea da, punk kutsukoa, eta horregatik konsonin berehala etxekotzen da. Ez da salbuspena. Gure katalogoan baditugu beste obra hibrido batzuk, eta punkak, Donna Haraway, Chris Kraus, Cristina Rivera Garza, Lucy Lippard, baita Estefania Caro, edo Sara Herrera Peralta. Dena dira obra mutanteak, genero ezberdinen arteko nahasketatik sortuak, eta lenguai artistiko desberdinak gurutzatzen dituztenak. Esperimentalak, oso ondo baloratuak gainera, eta batzu gainera referentzialak bihurtu dira. Donna Harawayen segiko problema adibidez, ez? Gainera, beste lotura oso argia, feminismoa eta queer iruditeria gure argitaletxearen ardatz dira. Hor daude Bejuz, Haueke Messi, Gemma Rizpala, Sergei Davidov, Giovanna Madaloso, Lola Robles, Octavia Butler, eta beste hainbat, fikzioa, saiakera edo bizipenetatik abiatuta, guztiek jartzen dituzte kolokan, arau heteropatriarkala, eta erakusten dute beste zerbait posible dira. Eta azken zetasuna, novela pentsatzen katalogoan zerikusia eta nola hainbat, milaka punto ditugula eman komunean, beste bat, igual, ez dela hain argia edo, beste zetasun bat, izenburua bera, beste zerbait minuskulaz idatzita dago, eta konsonin ere horrela konsolidazten dugu, minuskulaz. Beste era batera pentsatzeko eta izandatzeko modu konsiente baten alde. Horregaitik, Danelen liburu hau ezin hobeto kokatzen da gure proiektuan, eta horregaitik ere funtsezkoa da guretzat, eta hemen oso posibla daude liburu hau orkesten, eta orain egiretxe erretorazak ez dudan egin, hasi naiz hor oso azkar, hemen ez egin ez, eta hasi nahiz kontatzen ez gozatzeko gehiagik, baina hori iratxe erretorazak eta Danelen zerri bat dira hemen gurekin, eta iratxe erretorazak literatur kritikari egongo da bai pixkat kokatzen Danelen liburua beste leku batetik, ez? Mila esker gurekin dut. Zuitz, gara ez kokapen zola barri egin dugu, eta ulertu dugu zergatik ikosten konsolira, ez? Azken batean, ez batzea etxe bat, Danele esari baten entzatera etxe bat bazelako. Ni pixka bat egin dezun irakurketaren bidetik joko dut, baina kokatuko du gehiago literatur eta idazle ibilbidean norma, desira, amorroa, pixka bat badago lako hortik, baina badago hori ere protagonista horrek badut. Ezan, erabezaroan bizi du hori, bizi du beste garai batzuetan, baina bizi du literatur esparruan. Eta ikusten gogoratu behar dela, novela mutantea da, idazketa mutantea da, argitapen mutantea da. Eta
bitxi bat, ez? Piskat egiten badugu bilakaera, lehenengo novela ateratzen nuen sari bat esker, gazte zinela, literatur sare txikiko momentu batean, erraiak novela, elkarrekin atera zuena, aitortza handia izan zen lehenengo momentutik, oihartzun handia, eta beraz oso bizkor, kolpe batez, kontzientziatu zenuen zertan plaza batean idazle izatea. Eta plaza hortan, literatura logika batzuk eta literatura logika hori gizarteko eta komunitate askotako lekuetan gertatuko zela, heteronormatik eraikitako plaza batean. Eta ondoren, Azala novelan agertzen da, lehen novela hartan jada hetero bortxak agertzen dira. Protagonista kasu hartan ez da esan dezagun queer desiratik mintzolan norbait, bada hetero egitura batetik hitz egiten du norbait, baina bikote harreman horietan, familian, kuadrilan, hain zuzen ere hetero bortxa horiek amorruz, eta kolpez kontatzen dituen ahots bat da. Hori kontatu du, aitortza, oihartzuna, eta Azala Erren, bilakaera hori ikusita, Azala Erren arte esparrura hurbiltzen da novela, protagonista argazkilaria da, sari bat irabazten duen, oihartzuna eginez erraiateko protagonista ondoren ekarri zuen idazlearen ispiluari, eta arte esparruan sari bat jasotzen du, baina sari bat jasotzen du ere hetero logika horietan, eta bizi ditu beste bote batzuk, beste bortxa batzuk arte esparruan kokatzen direna. Eta niri egiten zait oso interesgarri, eta orain banoa liburura, Azala Erre argitaratu ondoren, argita idazle bezala jardun duzu lan hemen, jardun duzu performantziak egiten, jardun duzu prentxan, jardun duzu ahozko bestelako ekoizpenetan, animen, txolaritzak egin dituzun hartu nahi manetan, alegia idazle segitu duzula, baina segitu duzula idazle izateko bestelako posizio batzuen bila, eta beste zerbait honetan, egon badaude zatiak eta puskak, eta zati horietako asko badirela Azala Erretik gaur egunen arteko bidean, animen egindako hainbat ekarpenen oihartzunak, ez? Horregatik, novela hau bada piezea txikiz sortutakoa, bada txatala, bada patchwork moduko bat protagonista badago, nortasun krisi baduena, nortasun krisi hori erantzuteko ez egiten du bere iraganarekin, ez? Patchwork pieza bat handik eta handik zituen testuekin eta testu berriekin, narrazio molde oso ezberdinak dituenak, Mariak aipatu bezala, autobiografiakoa, saiakera kutsukoa, badaude lekukotzari keinu egiten diotenak, edo zena oso narratiboak ez. Badaude narrazio moldeetan hanetan agertzen diren alako jartzun txatala dira, baina txatal horiek ere badute oso tonu ezberdinak. Eta niri queer logikarazko bide horretan ez ikusten da ez, aurreko liburu modula, ez testu modula. Argitaratu dituzun, aurreko bi noveletan ahots bakarra dago, protagonista zan, eta protagonista horrek ahots bat zuen, eta ahots horrek bere garpena, bere zizia, bere mina, bere amorroa, bere zauriak kontatzen zituen. Eta oraingoan, lehen aldiz, liburu formatuan agertzen da protagonista da, baina protagonista horrek hainbat ahotsetatik eraiki ez. Iruditzen zaitot, sekulako ariketa, konplize egiten gaituena, baina era berean ez ikusten dena pertsona eta protagonista ez, baten barruan nola hainbat diskurtso motek eraikitzen diguten elikatzen garela, nela bezalako autoretik, elikatzen garela irakurtzen dugun hortatik, elikatzen garela lagunek esan dakotik, elikatzen garela hainbat diskurtso honetatik. Eta esan bezala, dago heteroiziketak sorturiko zaurien eta ezin egonen kontaketa hori, dago amordua, eta dago mina, eta dago erresumina, eta dago ahots hori. Baina nik uste dut aldaketa horretan, bintzat nik egin nabaritu duana, Daniel Etxarriagarteren ahots literarioan, gehien nabaritu duan aldaketa izan da, ahots amorratu bat eraiki izan du aurreko lan askotan, ahots mundu bat, ahots bihurri eta ironikoa, Etxarriagarteren testuak hori ere badira.
Baina egitzen zait horrekin batera hori badagoela, baina poza eta festa ikatzen zituen Maria, baina horrekin batera josi duzula ahotsa moltsu bat, ahotsa ispiritzaile bat, bere buruarekin desirak ere baketzen dituen ahots bat, lurratze komunitario bat, badagoela, eta egin zaitu oso interesgarri, badagoelako Sario Ugarteren literaturaren aurreko amorru kolpe zartatze hori, baina badagoela berean zartatze horiek, arrakala horiek ere josteko ariketa bat nik uste komunitariotik, kuioretik, lurratze hortatik badena, pixka bat uste dut hori dela, mutatzen ari den idazlearen ezaugarrietariko. Eta eskerrik asko, bide lagun izateko aukera ematera. Azteko eskerrak eman nahi dut, eskerrik asko etortzatik laguni, eskerrik asko betere laguni tartea hartzearen alkurrutzea etortzeko. Eskerrik asko Maria Egite Iratxerien konpainia onagatik, eta gero liburuari dagokionez likidatze dut, baina aipatu nahi ditut. Iratxer Toraza, konsoni atea zabaltzeagatik eta nerekin batera beste zerbait egiteko eman didaten aukeragatik, eta Mons eta Matia bai, bihotze eskerrak, oso erresa eta gozagarria izan den. Iratxeri edizioan lekin egoteagatik, zuzenketa eta Nitziarri ez dut zurrun eta ikaskun graziali eskerrak. Maketazioan olatzeko dugu guria minaurrik, eta nahi dara alde dire gure esker olako azal kolektiabitatik, eta nahi duan alma jendeari, esker honetan hartzen dira hori izenak eta ez den hasiko. Hori esan da, nahi irakurri liburuaren intro moduko bat, eta gero esplikatuko pixkat nerabia kontua zein izan den, eta zuei asko ipatu duzu. Halako batean ebartzen zara euskorrak direla ordura arte zeure buruaren baliokidetzat jotako bizkilarreak, ideologiak, identitateak, eta edozer gauza egiten hasten zara. Sentimendu asko arrotzen zaizkizu kontraesankorrak, ordura arte tinko heldutako zerarekiko. Atxikimendua korsa egiten duen arren, amorrua ere sortzen dizu. Ezin duzu parean ikusi ordura arte begiak pizten zizkizuna, eta diozu. Zein naiz ni ez daude manaiz orain arte nintzena. Bitekotekidea, militantea, heteroa, profesionala, eta esaten duzu. Zer egingo dut nik zu gabe? Politika, heterozuzentasuna, lana, jabetza. Galduta zaude, ziurtasun berrien bila jotzen duzu afan alta. Ez zara arnasa hartzeaz ahazten automatzatu xamar daukazulako. Eta begiak izan dituzu eta pentsatzen duzu. Gezurra zen dena, engainatu egin naute. Uko egiten diozu aurreko sinasunari eta berri batera konbertitzen zara. Aurrekoari eusten zenion grina berarekin heldu ere. Edo bestela, begiak izan dituzu eta pentsatzen duzu. Egia zen dena, hau proba bat da, arga ikusten dut, ni ez naute engainatuko. Beldura onbidegia emate dizu amildadeak eta grina bikoiztuarekin heltzen diozu fedezarrari. Baina badago hirugarren aukera bat. Beti dago hirugarren aukera bat, hirugarren aukera bi, hirugarren aukera hiru. Aukerak espektro bat dira. Tarteka begiak izan dituzu, tarteka ireki. Saiatzen zera ahalik eta luzeen mantentzen zabalik, eta pentsatzen duzu. Egia zen dena, gezurra zen dena. Hemendik aurrera, zer? Pues nire introko galdera nire erantzuna zen, hemendik aurrera zer beste zerbait, ez? Egon ez pentsatzen da, nire aurreko bi liburuetan uste dago euskura baten kontaketa bat, baina dia oso atzera doazen liburuak, ez? Oraineko egoera kontatzen da, biak dakate oraineko abia puntua, eta bietan egitura da atzera egin eta azaldu nola iritsera noraino. Eta ondo, baina barakangoa egiteko hurrengo pauso, ez? Eta niretzako beste zerbait, eta liburu hau hori izan da. Beste zerbait baita ere, asko, zenburua niretzako kantu batekin dututa dago, J. Martinaren kantu bat beste zerbait ditu da. Eta kantatuko, baina nik badaukat beste zerbait, argitzen dut gogoa, zorroztu ere bai, eta ikusten dut banaizela miseriatikak bizitzeko gai. Eta ideia hau kantu osoa baina, ideia hau niretzako hor zegoen, ez? Orain arteko honek dena delakoak sinesmena jarri duzun erakutsi dizuten, ez? Egitura sozial, ekonomiko, afektibo, kultural, oio guztiak ez, baina zer bai ez. Eta nire abia puntua pixkat testu hauek bateratzeko hori izan da nik eukideten
eta horri erantzun nahi izan dio, eta beste zerbait izenburua egon da nirekin hasieratik. Orduan hori izan da, esan bezala puntua, eta aldera horri erantzunez testu berriak sortu ditut, 2 urte hauetan beste gauza batzuetarako idatzi ditudan testuak ere hartu ditut, eta nahiko nuke aipatu pixka bat liburuak ibilbide bat egiten duela, eta ze testuaren mota dauden. Liburuak egiten duan ibilbidea da, orkibidea behiratuko dut, dago sarrera bat, kontrola, etxea, amorrua, desira, desjabetzeak, jabetzeak, beste norbait eta epilogoa, zortz zati dira, kontonatuta. Orduan, bide hortan, esan dezagun esan duten izenburuetako bakoitza zati da, eta zati horren barruan daude kapitulo moduko batzuk, baina denak hildo bat. Dago letra 6 izeneko pasarteen sorta bat, eta horiek niretzako dira narratiba eta fikzioa landu ditudan zatia, zatirik esan nuke literario denak eta ulertuta zentzu horretan. Gero badaude baita ere, afektuen bibliografia eta iritzia, eta afektuen bibliografia eta horiek esan dezakegu saiakeraren esparruan edo dela gehiago. Afektuen bibliografia niretzako modu bat zen, nire erreferenteak eta nire elkarrizketa kideak agarrazteko hemen, eta baita ere, begiratzeko narratibako zati horiei beste leku batetik ez, eta erraisago begiratzeko Daniel Sarro batetik eta ez fikziotik. Eta gero daude iritziak baita ere, tokatu zelako iritzia idazten nagoentzala egunerokotasun baten hilabete batez, eta gero esan, kezka horiek eten gabe zeuden nigan, eta materi horiek ere aprobetxatzen ditut. Gero baita ere ipatu nioke lekukotasunaren zatia, ez da lekukotasuna uste, eta hor nahi izan detena da, edo lekukotasunaren esartzen ez importantea zen, egitzen zelako erregistro interesgarri bat, ematen zen aukera baita ere nire eguneroko ahozko errealera gehiago hurbiltzeko. Badaude horrek niretzako ez, Carmen Maria Machado lekukotasunari buruz euskal hausnarketa batzuk agertzen dira, baina gero badago gauza bat dala asko argitara egiten queer memoriaren barruan lekukotasunak bildu, ez? Lekukotasunak biltzea. Eta esperientzia niretzako oso emankorrak izan dira, inguruan bat jendea horretan aritzen dena, eta nahi izan dut erregistro hori hartu beste erregistro bat izateko, da oso erregistro narratibo bat, elkarrezketa bat dago, nahiz eta bakarkan pertsona baten ekarpena entzuten da. Eta niri hor guztia balio zian ahots bera izanik ere, ahots bat baino gehiago izateko ez ibilbide hori erreparatzeko, ez? Etxetik beste norbaiteraino doan ibilbide hori egiteko. Eta hori zan nuke, bai, ozen nago, gonezakit gero galderen nola nekazu denezakezu. Bai, epatuko nuke bi aurkezpenean ditugula liburuaren bi aurkezpen, bi aste barru, bat izango ere garen 24an Bilbon zirika liburu dendan Ibai Atutxarekin batera, eta beste izango da Donostin, Garrasi tabernan Iratxerekin, biak izango dira esan dut azte. Donostiko azken da? Zegoen? Bai, Eta bat zuztegoen. zoro da? Zazpiretan. Zulanean zaudez. Ondoan gaude, gero etorri eta uste dut hori dauka esateko, uste dut Mariak eta Iratxek norberak ere liburri guztian dezakena oso, ez dakit. Nahi izan duzun gauzak esan ditzakezu, baina uste dut liburu besta gauza dela, uste dut abiapuntu horrekin eta pixka bat hartu dituan erabaki estetikoak zeraten hartu dituan esan da, nire aldetik bintzat. Nahikoak bat ez dugu zen okupatu duzuelako. Bai, egiteko dugu, esan. Agin mako duztu. Eta tuneko nota guztua da, dago, bialdia egiten den azalda. Bai, bialdia ez da eta bilbidea zezka. Erraiak modela argitaratu zen hori bialdi bitario batetara aurkeztu eta ekaman zizitelako. Eta dago bialdia ikustu, eta ari gara, liburuan ari zaraz, ari gara liburuak hitz egiten duela,
bezatze eta disiplinatze heteronormatibo bati kontra egitea, amorru azkala, eta bezatze eta disiplinatze literario batean, deialdiek duten, badago horren... Bai, esan detenean, igual, egitura horien kontrako erantzun bat edo beste zerbait zer da, justu ere agertzen dira egitura esan detez, eta egitura sozialak, egitura efektiboak, egitura ekonomikoak, egitura eta egitura kulturalak, ez? Eta alboan uste, haustura horiek igual erraiak izagon batez ere egitura sozial eta efektiboen, eta ekonomikoen eta beste zer dena, ez du baten errotzen zen, baina horren kontrako kolpe bat zegoen, azala herrin zan gehiago, instituzio kulturalari kolpe bat, eta hemen egia biak daudela batera, bai. Eta deialdiarena, esan nuke, deialdia dago liburuaren bigarren zatian. Eta balio izan dit baita ere, liburuaren barruan igual liburu kokatzeko, esan nuke. Lagun batek esan zean, meta jartzen zaren liburuaren zuten baina interesatu, baina niretzako oso parte importantea zen. Eta baita ere aprobetxatuko esateko hemengo testu batzuk, orain miren Gaizak eta bioko hemen emanaldirako terra utopia zen egon urtetan, baita ere liburu honekin asko delikatu duena. Eta baina ere bat Kaixo Paris izeneko bat eta liburuko testuak behar, eta oso deialdiko gozati bat irakurtzen dago. Eta, ez da aipatu, baina bai testu mota horiek, aipatutuan testu mota desberdin horiek, daude pixka bat tipografikoki edo diseinu aldetik desberdin eman da. Eta narratibakoak daude letraxez, afektuen bibliografiakoak eta iritzikoak daude normal, esan zen. Eta gero testigantza, lekukotasunarena, eta deialdia lekukotasuna dago eman da, aipatzen dut referentzia, Vampiro de la Colonia Roma liburuan ematen den bezala, tarteekin, ematen du bakarrizketa bat, baina tarteek islatzen duten nola beste pertsona dagoela horri entzuten eta galderak egiten. Eta deialdian, agertzen da tatxadura, eta tatxadura pixkat glitch feminismoaren, negazio errazaren glitch feminismoaren karpenarekin lortzen. Ez dut referentzia guztiak eman naiz, pixkat askoragarra gazela fundan bezake, baina aitortza egiteko ez, zitatzea ekintza feminista eta transfeminista. Eta hori, pixka bat erakusteko tatxatu horren bidez, nire pixkat erakusteko esaten dena, esaten, edo bizarki esaten duzuna da horretik esaten duzuna. Eta ez ere txostenak aurkeztu dituzuenak ez maiak esaten duzuna, txostenak aurkeztu ditula eta oso identifikatu esaten duzuna. Claro, nik eskerrak eman nahi dizu, ze katartikoa da, irakurtzea deialdia batean eta zigora gertzen dira, tatxatu dagoen zatiak dira, danok pentsatzen duguna benetan deialdia dagoen egiten, zekaro da. Deialdian ofizialki idazten duzuna, baina gero benetan nahiko zenuena hor jarri. Eta hori niretzat izan da superkatartikoan da, hori danok pentsatzen dugu egiten dugun bakoitzean, ez? Niretzat gero ere esan duzu tipografikoki aldatuta dagoela eta lenguaia ere pasarte bakoitza edo zati bakoitza badauka bere idazteko modua, lenguaia, batean, hori irakurri dudan zatian lekukotasuna danean, batean gaztelania bai agertzen da, oso modu hitz egiteko modua agertzen da, nola baiten, oso gero batean deialdian asko formalagoa da, hori ere oso polita eta potentea, eta oso ariketa hori literario potente da niretzat, ez? Eta zauden batetik bestera salto egiten, baina niretzat oso modu organiko batean. Ze testuak bera ere hori eskatzen du. Ulertzen duzu lekukotasuna horren edo egon behar da, ezin dela zaila dela beste modu batean, baina gero besteak beste... Bai, eta gero esan dute zatikakoa dela, baina nik bain saiatu nahiz, nire esmoteko bai izan irakurri da izatea dena hauts ezberdinak egiten arren batasun bat edo ukizetan. Eta, aipatu nire bete, deialde den barruan badago zati bat arazoa ez da euskera behitzen dena, eta pixka bat lehen Mariak aipatu duan euskera ez gitarraren proposamen hori edo ere horre aipatzen dut, eta horregatik liburu honetan narratiba hutsa, narratiba soia dian
zatiak badaude, baina badago edo novela zate hartuko litzateken beste mota bateko idazketa bat dago, baina badago baita ere beste arlo batzutako idazketa mota bat, zeneteken nagehiago kasu batzuan dira eskatu dizkiaten hitzaldiak, eskatu dizkiaten testuak, eta nik hor nire izenez ez ditut fikzio moduan aurkeztu, baina egitzean ondo eskontzen zela eta baratik ditu dugu novela mota batean. Novela dalako, baina novela zerparte beste gauza batzuk ere bai, edo horren itxerenean etiketa horrela eta... Aldarrikatzea horrela, novela bezala. De hecho, momentu baten, orain, nuen hori izan nahi, baina batean etorri zait burura, azkenean nola identifikatu gauzak eta nola deitu, hori agertzen da asko buruan, eta nortasun eta identitatea eta nola eraikitzen dugu eta nola deitu. Eta nik uste dut novelak bera ere aldarrikatzen duela hori, novela queer da, mutantea izango da, ezberdina, baina novela, zergaitik ez, eta gaina nik uste dut garrantzitsua da, de hecho, euki dugun eztabaida bakarra, eta ez da izan eztabaida, izan da igual izen buruan, zu azpititulo bat proposatu zenuen, novela mutante, eta nik gomendatu nuen kentzea, zen nik uste dut kentzen ziola bestelan aldarrikapen hori, beste zerbait, eta listo, eta hori da, benetan novela ez du behar, azaltza gero ikusiko duzu, ez? Eta nahi dut irakurri beste pasarte bat, ze hori izan dugun bezala, agertzen dira beste hainbat egile eta agertzen dira beraien hitzak, ez? Ez da bakarrik aipan, baizik eta momentu batzuetan beraiek hitzak agertzen dira hor, inongo azalpenik gabe, baina kasu honetan 1989 orrialdean esaten da, Aurre Lorde poeta lesbiana beltzak esan zuen. Ez badut nik definitzen neure burua, beste pertsona batzuek nitaz dituzten fantasietan zanpatuta geratuko naiz, eta bizirik jango naute. Eta nik uste dut, esaldi hori, liburuan, inkluso liburua definitzeko, hori dagoela, liburu osoan, pertsona dana, ez? Definitzen dara zaldi. Horain eskatzen hau, azkenan gauza bat esan da liburuari dutela, bibliografia bat dakala, askaletik egin eman gauza bat zan bibliografia bat jarri lan akademiko bat eduzteko behar gabe. Eta orduan, aipuak adibidez hor kasu hortan Audre Lorde aipatzen da izena ez orduan badakizu zeina da, baina aipuak agertzen dianean daude asterisko batekin markatuta, eta orduan gero begiratu daiteke, gero kapituloka dago bibliografia eta referentzia bilatu daiteke atzean, eta horrekin eman bete erosoagoa izan zedin irakurketa ez, eta ez sartu izena oinoarroiek eta oinoarroa bat baina besten bat, baina beste nota batera. Eta hori ez da lehen bat, ez Gazapillo bat. Ja bukatzeko bakarrik, baina hori hibriditasun hau gainera nik uste dut, nola baiten lehen esaten genuen esperimentala, nik uste dut, zuek bi baino gehiago dakizue, baina nola baiten ekarpen berezia dela euskal literaturan, baina aldi berean ere, nik aipatu ditut beste bat izenburu eta egile, hori Dona Jara, aipatzen duzu liburuan ere, Cristina Rivera Garza, Feliz Zamorano, Carmen María Machabazki, aipatzen dituzu, baina eske ere aipatu gabe, badaude hor, egitean, badaude hor idazteko moduan, badaude hor genero bat agertzen direnean, eta uste dut hori oso interesgarria da liburuan nola baiten euskal literaturan kokatuta dagoela, euskeraz dagoelako idatzita, baina literatura unibertsal batean ere kokatuta dago, halako elkarrizketa kontziente bat dago, beste egile batzuekin. Bueno, el carácter tanto va a
ez bideatu da. Da hori, eskerrik asko. Eta, a ber, ja, etorri zaretena, buru bat, ez?